1969 urtean, hamar kooperatiba kontsumokuak elkartu ziren, eta nahi zutena zan produktu basikoak presionean lortzea eta lanpostu finko bat eukitzea ere bai. Eroski banaketa sailkapenean lana egiten du, eta gehien bat erosi eta saltzera dedikatzen da. Kompetentzia oso handia da, baina bueno, gu Espainia mailan salmenta arloan kooperatiba enpresa oso garrantzitsua gara. Batzutan ere izan dugu beste erakunde batzukin egin izan dugu lana. Lana egin dugu lanbidekin, egin izan dugu enplegu poltsak ere bai, eta egin izan dugu ere bai Gasteizko udalarekin lan ere egin izan dugu ere bai. Gehien baloratzen duguna da jende pertsona horiek gogoa izatea, ere bai baloratzen dugu eukitzea esperientzia lanean ere bai, gutxienez hiru hilabeteko esperientzia eukitzea behar dugun lanpostuan. Astero egiten duguna da kooperatiba mailan aurkezten ditugu behar ditugun lanpostuak. Horrela bazkideo daukagu aukera parte hartzeko. Hori alde batetikan, gero bestetikan egiten duguna da lehenengo begiratzen dugu ze beharra daukagu. Horren arabera egiten duguna da fitxa tekniko bat bete eta hor ja hasten da sailkapena. Hor egiten duguna da ikusi base datuan barruan daukagun profilak betetzen duen behar ditugun demanda, eta gero ez bada horrela egiten duguna da eroskiko web korporatiboan lanpostua aurkezten dugu, edo eta azkenik bestela infojobsen egiten aurkezten dugu. Gaur egun 167 lanpostuak emakumeak eroski barruan lan egiten dugu, eta horietatikan 173a arduradun lanpostuak daukagu emakumeok. Hitz egingo du adibidez aldetitzekin nire kasu pertsonala. Ni adibidez hasi nintzen kurtso bat egin nuen dendaburu bezala, eta kurtso amaitu nuenean hasi nintzen arrandegian lanean. Gero egon nintzen horre denboratxo bat, eta gero hasi nintzen dendaburu lanean eroski barruan. Eta handikan denboraldi batera, ba orain pertsonal buruan naiz eroski.